Kaixo, ni Jon Amorortu naiz, artista plastikoa, margolaria, eta Bizkaitek aldizkariagaz egin dut lan EIC, Piedra Angular de una estrategia de descarbonización inteligente, artikulua ilustratzen. Berez, lan honetan oinarritu naz apurtxu bat, zelan honek EIC Center hau, zelan egiten dauen lan deskarbonizazio prozesu horretan eta ze garrantzitsua dan bai hiriarako edo gure testuinguru, hurbileko testuingururako, ez? Eta orduen ilustrazio honetan hartu naz apurtxu bat zelan emon behar diogun garrantzia naturari eta naturan beti jarri geure interes puntua edo geure fokoa eta nola, apurtxu bat zelan natura beti aurkitzen dauen bere bidea aurrera egiteko eta zelan loreak agertzen direz inkluso asfalto baten zirrikitu batetik, ez? Hori apurtxu bat deskarbonizazioaren ikuspuntu berri hau edo. Animatzen zaituztet danoi, hartzen Bizkaitek aldizkaria. Eskerrik asko.